Unibertsitate rankinek orokorrian unibertsitateen arteko konparaketak egiteko balio daue. Ikasle eta familientzat adibidez, unibertsitate bat aukeratzerako orduan, unibertsitateen esparru ezberdinak konparatu leikie. Enplegatzaile batzuepe langileak hautatzerako kontutan izaten dituzte rankinak. Eta gero eta gehiago, hainbat gobernuk, beraien ikasleei atzerriko unibertsitatean ikasteko bekak esleitzerako orduan ere, rankinetako emaitzak kontutan izaten dituzte. Lortutako emaitzakin posigaz, neurri baten gure lanaren eta errealitatearen islada diela uste dut. Baina alatabe etengabe hobetzen jarraitzia da gure erronka, kalitatezko unibertsitate berritzaile eta praktikoa sustatuz.